gertatzen da? Arrezu, Kadri. Aitona, gaur eskolan esan duet, nola garen urte behasen oizutik banatu zala. Tarri buruz jantxo bat ibarrakeo. Da zu, haintzaraztearen, orduko kontutazkoako zinera pentsore. Lagunduko adidazu kontutxonekin ez da, Aitona? Behasaingo historio zuen, nire bizkago, edo bigun hontan dauka rondo, gorde. Zer duzu, Martin? Hor gure gorpul matuzkarita. Gaur alaia laimako genuke moten. Edo pena bat abizua, behasenik individu izendapena lortzea. Hasi, hau ez da opari bat izango, Baina, nola ez da opari izango? Baina alazten. Azkine gure behase maitea, individu izendapena izango du. Gure alkatea operatzen izango du. Erabaki batzuk hartzeko eskubide izango du. Behase indarrak izango geha. Baina zer entuk, Hasi, zer entuk? Orain arte modu komunitarioan doain eta libre erabili ditugun lurroiek, orain erosi barko ditu. Berezko ditugun lurroiek. Baina zartzen zen, herri izendapen hau, gehien bat erregen mesedetarako dagoela. Erregen kutsa gutxi daude, Hasi gutxi, txampon izpirik gabe. Eta gure lurrak handikie izan duz. Gaur egunan die dugu, gaur denon arten behasen individua lortuko dugu. Ara ere kosetan, atximentak guztik ez edendik individua lortzeko nahi. Baina ez omen da, ez oixe, hiru kontoratik, Parrokia asunto hasi baizik. Baldizue. Eta atximentakoek garinera eta astigantara. Bai. Eta, behaseko garinekoak, behaseko kabildorekin, arazoa dituzte. Azkeneko izan dira, eta ondo haiku zer esan beharrian. Umek munduak hartzea oso ondo zion. Baina umek munduak zarri bakarrik ez azita, ez zilbiarrian. Azi bai, ama bukareko ja. Baina ezita